8 egun falta dira Tolosarrentzat urteko egunik berezienak iristeko. Inautiriak ofizialki ostegunean eguerdiko 12etan hasiko diren arren, asteburu honetan giroa berotzeko hainbat ekintza ere egingo dira. Udalak ostegunean egin du festen aurkezpen ofiziala. Herritarren parte hartzea nabarmendu dute udal ordezkariek. Inauterizale kutxuna aurten Joakin Izagirre izendatu du Kabialai elkarteak. Urte luzez Tolosako inauterietan jarri duen giroari eskertza egin nahi izan zaio. Vista Alegre txarangak 25 urte beteko ditu aurten, eta Kabilak 75. Kabilak pinata iganderako egitero berezia antolatu du. Ospatzeko txaranga topaketa bat antolatu dugu pinatako igandean, eta elkartuko gea musiko guztiak, Tolosako, guztiak asko, eta musikak duen garrantzia nabarmendu erakusteko. Vista Alegrek azken 25 urteetan bezala, festen hasiera asteazken gaueko 12etara aurreratuko du. Batzuri okurritu zitzaien, inauteria, ostegun bizen arte zintzala itxoin, ez? Orduan erabaki zuten, erabaki genuen, bezperan, gaueko 12etan gure txupinazo alternatiboa eta propioa egitea. Izan anedota bat bezala, eta 25 urte, bai. Aurtengo berrikuntzen artean, aipatzekoa da, jai batzordeak, txarangak igotzerakoan eta jaisterakoan, karrozek isilune errespetatu beharko dutela erabaki izana. Zaldunita egunean, karrozak tokiz ez mugitzea ere erabaki da. Pilatzen den jendetzak mugitzeko sortzen dituen zailtasunak kontuan izan da. Karrozen sariketan oroigarri berri bat ere izango da aurten. Udaleko berdintasun sailak karroza berdinzaleena sarituko du txapel more batekin. Txozna batzordeak ere aurkeztu du bere egitaraua. Euskal Herria plazan festagune izango da eta kontzertuak izango dira hasi ostegunetik eta asteartera arte.